Zaude? Ondo, bai? Ondo nago, bai, ondo. Zurine Hidalgo abeslaria, aurkezlea, irakaslea, eta gehiago ere bai. Hitz egingo dugu guztiaz, aldugun heinean, baina zer esango izugu hasteko, ziklikak gara, izan zen Esian taldearen azken abestietako bat, eta orain ziklok aldaketa bat etorri zaizula. Guztiz, bai, hori da bizitza, ez? Bizitza ziklikoa da, eta gauza batzuk dute euren hasiera eta euren amaiera, eta bai, hala da, orain aldaketa momentu batean nago, eta, ongi etorria. Baina gustora. Bai, noski, bai. 15 urte izan dira Esian taldean, agur esateko momentua iritsi da, esan duzue agur, bazenekien eguna iritsiko zela? Bai, ze esan bezala gauza guzti dute euren amaiera, ez? Egia esan ez ezula planteatzen o ez dakit, baina bai, erabakia bazegoen hartuta eta, tokatzen zan hori, ez? Jendearekin partekatzea eta esatea. Tristea, ez? Izango zan. Bai. Tristea, horra, Bai, tristea, oso tristea. Emozio pilo bat batera. Bai, tristea eta batez ere, uste dezu prest zaudela, ez? Eta ja dakazu barneratuta bezala, baina ez. Esaten dezunean eta konpartitzen dezunean publikoarekin, ordun da momentua eta ordun konturatzen zara benetan. Egiazkoa dela, ez da? Jazta, egina dago, ez da? Ordun, Eta erantzunak eta jasotze dituzunean publiko horrengan, eta niezu, ez dakiz, eta bai, zebatik, eta ez? Bai, galdera asko, zalantza asko, eta mezu polit asko eta asko, eta hori izan da holan, ez dakit, unkigarriena eta oparirik handiena, ez? Publikoan aldetik jaso dugun erantzun eder hori. Ze hausnarketa egin duzue agurraren inguruan, agur esateko? Esan bezala, ez da egun batetik bestera adostutako hartutako erabaki bat, aurrez pentsauta genukan zerbait da, baina egia da egoera honek guztiak aldatu duela gure agur esateko modua, ez zegoen gure planen barruan horrela izatea inundik inora, nahi genuen agur bira polit bat ematea, eta bai publikoak eta baita guk ere merezi genuen agur bero bat, ez? Baina, ez da posible izan, eta... Pandemiak luzatu du dena, eta... Eta hori ja ez da posible izan, edo posible izango da agian aurrerago agur kontzertu bat ematea, edo momentuz ez? Karo, momentuz ez, jartzen geha bestela kasu hipotetiko batean, eta ezin gara horreta, gaude pixkat orainean zentrauta, eta une honetan hori izan da gure beraz, agurra da. Ez da agur gero arte, edo... Ez. Edo agur itzuliko naiz, edo agian, edo... Ez. Momentuz ez, agurra da, ez? Batek daki hemendik 10 urtetara non egongo garen eta zehingo dugun, baino printzipioz agur bat da, eta bai, itxiera bat. Sare sozialetan esan zenuten agur, eta pixka sorpresa izan zen. Hola, kolpean jaso genuen guk zuri egingo zenuten, baina... Bai, genezkan bi aukera. Esatea, Bilboko kontzertua, justo urtarri hasieran eman genuen kontzertua azkenengoa izango zala. Baina, klaro, horrek beba, eske, ez dakizu, askotan ez dakizu zein dan modurik onena, eta ez dakizu, ez, agian, bai, azkenekoa, eta zergatik azkenekoa Bilbon, eta, karo, Bilbora egun ezin gaitezkenak, eske egoera oso zaila da, eta guretzako bebai kudeatzeko izan da zer da onena, ez, eta, bai, pixkat arraroa izan zen, ez, nola, agur eta ez da egon behar besterik. Baina, barrutik ezu jakinda azken kontzertua zela, zuontzako ze kontzertu mota izan zen hori. Unkigarria benetan izango zen, ez? Taldekiden artean da... Oso. Bai, eta arraroa, batez ere, zuek badakizue, baina publikoak ez daki. Claro, horregatik, zan hor barruan eraman genuen sekretu bat, eta, karo, ari ginen bizitzen, inoiz ez bezala, igual, abesti bakoitza, segundu bakoitza, super... modu konstiente batean, ez? Azkenian kontzertu bakoitzak daka berea, baina askotan, zu jakingo dezu, askotan zaude kontzertuan, eta momentu baten klik, deskonektatu egiten dezu, eta jartzen zera pentsatzen, hau, nik uste danon kasuan izan zala, nahi dugu bizi eta gozatu, segundu bakoitza zebai, azkenekoa da. Azkenekoa. Kantu hau azkenengo zabestuko, eta kantu hau azkenengo zabestuko duken aurrean. Total, orduan, bai. Beraz, zuek bazenekiten
azkeneko kontzertua zela, etzen kontzertua eman eta gero etorri zen erabaki bat izan. Ez, genekien, bai. Eta tentaziorik ez, kontzertu horretan etzen nuen tentaziorik izan esateko, hau azkenengo aldiz kantatuko dut hau, hola, oihu bat egiteko. Zeo zer bota genuen. Ez, galtza eskuak eta, venga. Bai, zeo zer bai bota genula, utzi genuen pixkat horrela, ez? Mezu subliminal batzuk egon ziren hor? Bai, apur bat bai, eta inkluso kontzertua bera argitaratzerakoan, ez? Datan berri eman genunean, esan genuen, berez izango da, biziko dugu lehenengoa eta azkenengoa izango balditz bezala, ez? Halako zeo zer, eta, bueno, Eta hori ezen duten grabatu edo kaleratuko azken diskoa bezala edo azken kontzertu hori, ezen duten grabatu zuzenean? Bueno, bideotxo bat grabatu genuen, etorri izan lagunon batan irudiak eta hor ikusten ditugunak hartzera, eta egin genuelako muntai bat, pixkate opari gisa, eta hori eta jazta. Tira, amaierak beti dira zailak, beti dira gogorrak, baina azken kontzertu hori polita izango zen. Oso. Bai? Oso. Oso polita. Izan zen super polita. Eta horrean egon zirenak guztut, ez dakit, nik ikusi nuen jendea gozatzen, eta egoera dan modukoa, ez? Jendea dago maskariakin, eserita, baina ez dakit, jaso genuna izan zen oso polita, hor behan zeudenak be bai lagunak etorri ziren, eta maite dugun jendea etorri zen, eta ibintzat gatu nintzen, ase, gustora, eta nola igual beste, bai. Negarrik egin zenuen egun horretan? Ba, hori da kontua. Ni nahiko, negar nahiko erraza dakat, eta pentsatzen nuen, ai ama, hasiko nahi zen ben negar batean. Kamerinoa da izango zen, zerbait. Ke ba, eskenegan kriston subidetan nengoen zoriontsu. Ez dut biziko nostalgia edo pena horretatik, eta bizikoet, oingo subidoi honetatik, eta... Etapa poli baten amaiera. Bai, total. Así que, bai, gero negarra etorri izan. Tira, esian amaitu da, baina abesti ederrak utzi ditu, ea orain ikustean negar pixkat egiten duzun, begira. Zemat kantu, zemat abesti, zemat momentu, da orain hor geratuko dira, jasota. Hori da. Bizi ditugunak hor geratuko dira, eta ederrak izan dira, eta horrekin geratuko gara. Eta zer sentitu duzu hauek ikustean orain? Eske, aitortu behar dizuet, azken astetan, ibili nahi zela, nire bizitzan egin ez detena egiten, ez? Hartu dut jarri dut YouTube, ikusi dut gure bideoklipak, eta sartut, esian 2011. Eta ibili naiz bilatzen, hau oso frikia da, baina eskegia da, ibili naiz bilatzen, jendeak egotako mugikorretik grabatako bideo txaroiek, kontzertakoak, en plan hor jendartean grabatzen eta mugitzen dien, oiek. Jarraitzailea, badituzu, ziane jarraitzaile beha morroa dio. Ni azoka batzuk bizi izan ditut, durango azoka batzuk bere ondoan, eta kolak egoten dira zianen inguruan beti. Bai, hori ederra da, ez da? Oso politia. Ukitzea babes hori eta ber hori. Oraindik kosta egiten da izaten zen esatea, ez da? Bai.
Bai. Aurten da esan dezak, oraindik da esan Da, dezak. oraindik da. Gaur negarrik ez egin, irudiek negarrik ez egin, gaur. Gaur ez. Zer bete zaitu gehien bideo honetan? Zer barkatu? Zer bete zaitu gehien bideo honetan? Ba, gauza asko ezagutu ditudan pertsona guztiak, bizi izan ditudan kontzertu guztiak, bizipen guztiak, esperientzia guztiak, eta, joe, nik botatzetela begiradatzera eta 19 urtekin hasi nintzala, ez? Orduan, ikustet garaiko zurin ura eta gaur egungokoa eta zenbat hasi nahi zen, ez bakarrik arlo musikalean ez, aizik eta beste batetan eta zenbat aholgundu nahi zen eta holtzak eman didana, eta, bueno, eske egingo nizuke zerrenda superluze bat, bai. Gauza asko orduan, ez da? Bai, asko. Oso aberazgarri izan da. Ongi? Bai. Bueno, Bai. bi musikari ditugu hemen, aurrez aurre. Kantu egingo du, ez? Kantu tarte behar du, eta bertan egon da zuri Hidalgo, zure inguruan. Bai. Hiru bideotxo jarriko ditugu, 3 kantu jarriko ditugu zure inguruan, eta zu kontzertu asko eman dituzu, taula asko zapaldu dituzu, jaialdi potentia, jaiak eta horrelako kontua, baina kontzertu berezi bat ere eskaini zenuen, asko igual, baina bat gaur ekarriko dugu behintzat. 2014 urtea, izango zen. Arraldeko areto batean aritu zinan jotzen. Arralde, non dago herri hori? Goenkalen aritu zen, Zurine Hidalgo eta bere talde Esian, eta bertako gazteak maite mintzen ziren bitartean bera kontzertua abestuten eta eskaintzen zuen Esian taldearekin, eta Goenkalen ikusi genuen, Arralden jotzen. Aurrera bideoa. Ametxe egiteko beti prest, zeru aukitu nahiean. Alferrik, baina bizirik da ez esan, ez pentsatu horregatik, ez kontatuko naizenik. Baina zure begiek esnatu dute, ilunpetan zegoen itxaro bena. Itzik esan gabe oiukatzen naute. Hau zer da, Arraldeko gaztetxea da? Hori izango da. Parrandak egiten genituenean. Gogoratzen ziren, bai. Bai. Polita, ez? Bai. Ostra, esan dezunean 2014 ikusi eta, ostra, benetan, pasadia inbeste urte. 2014. Ke pasada. Goenkaleren azken txampa izango zen, ze 2015ean bukatu zen ja Goenkale. Eta baitu, zukan bere, beste kontzertu berezi bat eskaini duzu. Bai, antzi izan ginen. Eta gero, urrengo doinu bat ere entzungo dugu, eta kasu honetan, claro, zuk ahots ederra daukazu, ahots polita daukazu, eta claro, bersio oso onak egite dituzu. Bersio oso onak egite dituzu, besteak beste. Eta kasu honetan, Korrontzi taldearen bersio bat egiten beharitu, zan gure Zurine Hidalgo, eta ni Korrontzi pizkat gertukoa do egiten zait. Eta orduan Iker Galartza, Zurine Hidalgo eta Mankai Gaztainaga juntatu ezkeo dena batea, hirukote hori, hiru txulo juntatuta gainea, ikusiko dugu Zurine Hidalgo pandera jotzen. Ez duten. Gustatu zitzaizun bertsioa, Korrontzien bertsioa, hori zuk esan behar duzu. Asko. Kantu hobetu zuten, original hobetu zuten, bai. Zitzaidana gustatu zen Iker Galartza ikustea soinu handia jotzen, pianuzko soinua jotzen du bertan. Enuen ulertu, trikitixea segatik zioten jarri ba. Zu bai, pandera ondo, Bertsio bat zen. Bai, irekia gaine. Hori ere humorea izango zen. Bueno, 2019 urtean, irutxulo saioan, emaiogu bostekoa, kantua jotzen, Zurine Hidalgo eta konpainia. Aurrea! Tirikiti-triki, purukutu-truku, pandero zarraren soinua. Laguntza behar duen esku bat, emaiogu denok bostekoa. Herri oso baten austoa, bihurtzen da neure trikitisa. Kanta politikan egualdera, ume txiki baten irribarra. Abestia hobetuta.
Hobetu. Orain zuke behar duzu... Akordeia txarrena. Orain zuke behar duzu koreografia kopiatu beraiei. Kontzertuetan, claro, deno batea. Edo zurine gonbidatu, taula gaina, berak abestuteko, eta listo, panderoa jotzeko, eta leturiari emango dio jai egun horretan, eta bera etorriko da jotzen. Ez. Horre egingo dugula. Bueno, polita, berzio oso polita. Serio jarri. Bueno, eta 2015 urtera joango gara orain, eta beste bertsio bat entzutera joango gara. Zure beste bertsio bat. Bueno, kasu honetan, lehenguan Twitterren irakurri neban, berri txarra joan zenen momentutik ona, ez dagoela berri honik. Dana pandemia etorri zaigu, denetarik etorri zaigu. Hortxe gabiltza. Hortxe gabiltza, ez? Dana berri txarrak izan dira, urrutik ona. Hori argi dago. Eta Zurin Hidalgo, eta Zian taldeak, egin zuen berri txarraken bersio bat 2015 urtean Euskadi Gazteak montatutako halako jaialdi batentzat. Aurrera bideoa. Sinisten dudanaren zerrendan, zalantzak daude hasieran, iritzien laberintonetan, zein ez da galdu galderetan. Gezur bat, egi galdu bat. Gezur bat, egi galdu bat. Esan gezur bat, mila aldiz errepikatu, hitzez hitz haien hau. Hortxe, Zurine? Txopolilla, ez? Respetu guztiakin, eh? Bueno, bertsioak beti hori dakate, ez? Beti, Beti beti. itezula respetutik. Zure burua abesten ikusten duzu, bueno, zuk abestuko duzu orain etxean, kalean, leku guztietan, baina faltan botatzen duzu jende aurrean abeste hori eta... Bai, noski, azkenengo urte hau izan da mierda bat. Osea, izan da kaka bat, guetzako da droga sano bat, ez? Kontzertuak ematea eta hor eukitzea publikoa eta eman da jasotze hori da Onena. ederra, da onena, hori da, ez? Orduan, claro. Iraungo duzu abestu gabe? Asmoa irautea da, ala hori ez da asmoa? Nik galdetu diotia ze proiektu berri daukan, baina ez du esaten. Zer dakarren, baina ez du esaten. Nik uste musika maite dugunok modu batera bestera beti egongo garela hor zerbait egiten. Nun, zertan, nola, norekin, ba bueno, etorri beharrekoa. Bakarrik, norbaitekin, taldean... Nik uste bakarrik gauzak egitea mundu honetan oso zaila dela. Beti ondo inguratuta, hori seguru, baino hoize. Ze galdera zailak ari garen egiten, eh? Zerbait esan du. Bitartean ari dira mezuak iristen zuretzat, eta, bueno, irakurriko izkizut batzuk. Bai. Diote, zoragarri ze polita badugu, ez hau aurreko zen, ze pena benetan, aurreko zen, ze pena benetan, haze utxunea gustora ikusiko nuke Esianen azken kontzertu bat, mila esker, laster arte, haupa zuek emandako danagatik. Bai, eta beste bat irakurriko izut, añorgatik haundia zara Zurine, oia, pertsonala, bueno, jarraitzaileak, ezta? Bai, joe, zer esango izuet, ez? Halako hitzak beti eskertzen dira pilo bat, eta... Ze ondo. Ba, bai. Horiek dira zu bila ibilizalen bideo horien egileak, ez? Hori da. Kontzertuetan bideoak grabatzen aritzen diren horienak. Bai.